Nola gainditu azterketak emaitza honekin. Azterketa garaia gertu da. Zer egin beharko nuke azterketak gainditzeko? Ikastea ez da orduak eta orduak ematea apunteen aurrean. Ikasturte osoko planifikazioa eskatzen du. Azken egunerako utzita agian gaindituko duzu, baina ez emaitza onarekin. Zenbateko aurrerapenarekin hasi beharko nuke ikasten? Lehenengo egunean hasi behar duzu azterketa prestatzen. Lan egutegi on bat planifikatuz. Nola planifika dezaket ikasi behar dudana? Eguneroko arrazoizko ordutegi bat eta gustuko toki lasai bat finkatuta emaitza hobetuko duzu. Hobetu ikaste lagundu aldidan teknikaren bat baldago? Edukiak barneratzeko 3 urrats jarraitu ditzakezu. Irakurraldi ulerkorra, ideiak azpimarratzea eta laburpenak egitea. Horietaz gain, egin errepasoak eta landu memoria eta harreta. Hobe da egunez ala gauez ikastea. Bakoitzak bere momentua aurkitu behar du, baina zainduloa eta egin etenak ikastorduetan. Balda azterketa egunean egin aldudan zeo zer? Ez hartu urdurituko zaituen ezer. Bezperan eta goizez, erlaxazio ariketak ere egin ditzakezu. Eta azterketan burua hutsik geratzen banaiz? 5 minutuko kontua da. Itxi begiak eta egin arnasketak. Ondoren, hasi galdera errazenetik. Nola kontrola dezaket urduritasuna ahozko azterketa batean? Eduki ez gain, prestatu azalpenak ispiluaren aurrean, edo senide lagun batekin praktikatuz. Beraz? Ikasketa lehen egunean hasten da, eta horretarako giltza planifikazioa da. Bilatu zeuri ondoen datozkizun ordutegia, tokia eta ikasketa teknikak. Azterketa sasoia garai gogorra da, zaindu atsedena eta elikadura. Ez urduritzeko edo burua hutsik geratzen bazara, erlaxazio teknikak erabil ditzake.